Gaurkoan, eh, Lakaixako gizartekintzak eta Gipuzkoako foru aldundiak itzarmen bat sinatuko du. Biodibertsitatearen alde eta gizartean eh, bazterketa egoeran edo dauden pertsonak lan munduan sartzeko lankiditza hitzarmena sinatuko dugu. Kerria zubraia, la importancia que para la Diputación Foral de Gipuzkoa tiene el, la defensa del medio natural, eh, de nuestro paisaje y de nuestra Gipuzkoa verde, ¿no? como siempre decimos. Nuestros ríos, montes, flora y fauna es nuestro tesoro. Al final es el tesoro de Guipúzcoa y siempre vamos a trabajar para defender ese medio natural y ese paisaje que nos caracteriza. Siempre decimos mantener ese paisaje y ese medio natural, pero en algunos casos, por desgracia, tendremos que trabajar también para recuperar ese medio natural. Para nosotros es importante el mantenimiento y la recuperación de ese ámbito. Eta gaur lakaixakin firmatuko dugu, sinatuko dugu akordio honek helburu hori lortzen lagunduko digu. Guztira 50.000 euro eh zuzenduko dira helburu hauetara. Para nosotros este acuerdo es muy importante por la doble vertiente que tiene, ¿no? Por un lado el, el, el apoyo, el apoyo y seguir colaborando para la sostenibilidad del medio ambiente, Sagipuzkoa Verde, como como ya nos indicaba, y por otro lado Eh, es eh, fomentar esas oportunidades laborales para colectivos en riesgo de exclusión social, que son uno de los, de los objetivos principales. que, que persigue nuestra obra social. Esta doble vertiente es lo que nos hace seguir seguir colaborando y seguir apoyando en, en este programa. Aurten 2016ako kaisakin hitzartu ditugun eta adostu ditugun proiektuk hiru izango die. Hiruek e, natur balio handia daukaten gunetan gauzatuko die. Alde batetik parke natural izendatuta daudelako eta baita ere bikasutan beintzet natura 2000 saren barrun dauden naturgunek dielako. Lehenengo ekintza pagoetan gauzatuko da, aiako lur ere mun, bigarrena jaizkibilen gauzatuko deu, eta hirugarrena berriz ondarribin. Este año ejecutaremos tres proyectos a nivel de Gipuzkoa, uno de ellos, el primero se desarrollará en Pagoeta, en el Parque Natural de, de Pagoeta, que también está catalogado eh, como zona de especial conservación dentro de la Red Natura 2000. La segunda intervención la tenemos prevista prevista en Jaizkibel, tanto en, las, la, en la ladera sur como en la ladera norte. La tercera intervención, actuación, sería en, en Ondarribi,